Posten artean ez zituzten batzen, zigorrak aina ute. Guarriekin jolastu ordez borrokatzea besterik ez zuten. Ilupa infinitura, kondenatuak izan ziren, agindutako lurraren izenean. Posten artean ez zituzten batzen, zigorrak aina ute. Udaren magalean hasitako mutiko eskor palestinarek bezaro lapurtua, kupidarik gabe zapaldua, botere kudutarren eskuetan, indarkeria okupatzaile, akerraren atzapaletan, nazi zionistak txapomeraren iraulpegiak. Genozidioa Palestinan, sarrazki kolonoan atza eta Zizordanian. Genozidioa Palestinan. Barrikadak kontra, kasatzu ziriak autodefentsa gisa, erresistentzia antolatuz, indiparen lehen mapeak, kartzelko likia